Kaixo, zer moduz, hemen daukagu gaurkoan hasiko gara hurrengo saioarekin eta musikarekin igaruko dugu hemengo tarte hau, badakizue hau dela, podcasta bat Getxoko udalak antolatua, non belaunaldien arteko edo pertsonak elkarrekin jartzen ditugun hitz egiten, eta gai bati buruz, kasu honetan esan bezala musika, eta hemen dauzkagu bai Irantzu Garamendi, eta bai Asier Mondragon, kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bai. Bueno, aurkeztuko zaituztet, alde batetik hemen daukagu Irantzu Garamendi, algortarra, eta 7 urterekin hasi zinela zeharkako txirula jotzen, gero txistua, eta gero momentu batean Argentinako euskal jaia batean horrela baki zenuen kontzertuak ematearena oso interesgarria zela, eta hori nahi zenuela egin, hor piztu zen grina, eta tartean gauza proiektu askotan zaude, Binilos taldean, irratsaioa musika antzerkia nazten duena, baita ere tributo talde biz, bai Sorotan Beleren tributo taldea benetan soro, bai jazz talde bat, ezta, Spa izenekoa, eta proiektu berri bat, Mairi izenekoa, eta hori gutxi izango balitz, enpresaria ere bazara, badaukazu zure enpresa, musika eskola bat, Batuta izenekoa, hor Makaletan, Algortan, Aiboan dagoen musika eskola, kolonia musikalak eta guzti, antolatzen dituzuenak, eta ongi etorria. Eskerrik asko. Eta baita ere hemen daukagu Asier Mondragon, duela 22 urtetik daukazue Pipers taberna famatua, ezta? Ondegin dela 22 urte, bai. Hori da, eta baina aspalditik, 22 urte baino gehiago zabiltza Algortan lan egiten eta ostalaritza. Dela 23 urte. Hori da, eta Santutxuko algortarra zara, ezta? Bai, hori da. Oso, no, 4 bazkide zarete Pipersen, eta duela 12 urte baino gehiagotik... bai, askoz gehiago, bai. Bai. Egiten dituzue kontzertuak, ezta? Bai, ostegunero. Zuzeneko kontzertuak ostegunero, eta baita ere Getxoko jazz jaialdian famatuak diren jam session horiek, ezta? Bai, eta lehen egiten ziren baita blues kontzertuak, blues jaialdia zegoenean, oin erabandabe Bilbora, baina egiten ziren baita kontzertuak. Hori da, eta tartean, zuen Pipers tabernan estenatokian, izan dute, bai Gorka Barrueta, Miguel Salvador, eta beste hainbeste izen ezagun eta ez ezagun. Jasekoak, bai. Hori da, jaseko figura garrantzitsuak. Bueno, lehenengo galdera. Asier eta Irantzu zer dakizue batak bestearen gandik? Hasiko gara Asierrekin. Bai, dela ez dakizen bat urte ezagutzen garela. Marnik uste dut. Edo gehiago. Ez dakit. Dau Cloverwind taldearekin, baita Vinilosekin, eta joaten da, bezeroa da, baita. Así que... Hori da, ostegunero, ostegunero, nabor kontzertuak ikusten, bai. Bai, igual adinez bekoa zenetik, uste dut. Bueno, hortik, nugan. Bai. Eta zure kasuan, zer dakizu, Asierren inguruan? Hori, berdina, azkenean, uste dut, ez dakizen batalitan jodan horre Pipers tabernan, eta naz bezero, vamos, beti nagor. Bai. Ondo, bezero fina, claro, musika ekartzen du beti, ez? Hori da. Oso, ondo. Galdera bat egingo dizuet, musikaren inguruan. Zer da eta zertarako da musika, bakoitzaren kasuan? Nahi duzu hasi Irantzu? Bai, nire ustez musika bizitza sentitzeko modu bat da, nola melodia batek, letrari gabeko melodia batek, bai, adibidez, sentimenduak, bizipenak edo leku bat beste pertsona batzuei transmititzea lortzen duzunean, hori ez dago berdindu dezakenik. Orduan nik uste dut bizitza, musika bizitzan oso garrantzitsua dela eta importante, bai. Oso ondo. Eta zuretzako, Asier? Bai, azkenik eguneroko ia ordu guztietan dakote musika jarrita. Baita lanean, baita etxean, gero talde baten baita egiten dute abestiu, eta, ia egun guztian dekote musika jarrita, txikitatik.
Bai, gainera, suposatu dut, azkenean, zuen musika estiloak gustatzen zaizkizuen musika estiloak eta jotzen dituzuen musika estiloak anitzak izango direla, ezta? Zuen kasuan? Bai. Ia, bueno, jo albo berdinak folka baita, kostatzen jagu, biai. Bai, folka, jazza, bluesa, roka, nik uste dut dana, ez? Danetatik. Ia dana. Bai. Oso ondo, primeran. Eta hori, zuretzat ere bai, edan zure bizitzaren parte, eta ez bakarrik entzun, baizik eta abestu. Bai, eta, bueno, asko gustetan jata. Eta gustatzen jata baita hor YouTubeen enredatzea, ia zer berriren bat ezagutzen dodan, edo, bueno, beti dago hor enredatzen. Saltxan, ez da, oso ondo. Bai, eta nik badakit adibidez zure kasuan irantzu, zu musikari bezala, ikuspegi zabala duzula, hori bai, instrumentuak, ahotsa, estilo ezberdinetako musika jotzen duzula, bai. Jakin nahi dugu, nondik hasi zen, ibilbidea, zer, eta baita ere, zer egiten ari zaren hausken urteotan, pixkat hitz egin dut horri buruz, baina bai, nondik hasi zen? Komentatu dozun bezala, txikitatik, nire etxean beti egon da musika giroan, nire amama izan zen orkesta sinfonikoko lehengo emakumea bibolina jotzen, orduan beti egon da musika etxean. Eta gero, komentatu dituzune Argentinako bidaitik aurrera, hasi nintzen aurre talde eta direktoak eta jotzeko gogoekin hasi nintzen, eta Cloverwind sortu genuen, Euskal Irlandar folkeko taldea, gero vinilos, esan duzu bezala, Urratxe Romerian, bebai egonaz Getxoko jai guztitan eta Euskal Herriko auzoak girotzen, hasi nintzen gero bebai Kepa Junkera eta Sorginek proiektuan, abesten eta jotzen, eta esan dezakete orain bere azkenengo diskan Erromeriak deitzen dana ahotsa eta panderoak eta grabatu dudala, orain esan alda, eta bai, atara daia, así que orain, komentatu alda. Eta hori, eta gero hainbat gerrabaketetan hartu dut parte, Makonak taldean Tin Whistlea grabatu neban, diska baten, Edu Basterragaz bebai, eta Holandana aurrera joan da, gaur egon arte, zuk esan duzuna. Eta gero, ateratzen diren ekintza desberdinetan musikalak parte hartzen dut, ze uste dut musikari batek beti aurrera egin bar dagoela eta lotza atzean itzi bar dagoela, eta azkenean, azkenengo gauzaretariko bat izan da San Mamesen abestea partidu batzuetan giroa aldaitzen. Kontatu hori? Adibidez, azkenengo ekitaldi izan zen Copa del Rey, ez dakize partiduan, egon nintzela horre partidu hasieran abesten, eta panderoa jotzen, zelai guztia zuten jartzeko, eta abesteko, eta bestakit 48.000 pertsona horrean abesten hori nintzen, bai. Begira, hori, esan dezakezu zuk ere bai, ez da, hainbat talde garrantzitsu bezala, hor, Samamesen egon txalela. Bai, hori da, hori egin. Bai. Horrela da, oso ondo, primeran, eta hasier baita ere nahi nizun galdetu, zu Pipersen ibintzen zara, hori kontzertuak, antolatzen, eta aipatutako jam session horietan, kontatu iguzu pasadiz horik edo anekdotarik horrekin lotura? Batzuk badau sorti, bai, ez dakite, jam session den baten etorri zan mutil bat atxerretara, eta bere kastelaniaren izan zuen, Kuba libre, eta nik nuen, gora! Eta gaitu zan horrela, flipau, eta digo, venga, Kuba libre patxamar. Eta berrelakoak. Baina ez direzan beste, kontzertuetan, ez dakit, espontaneoren bat dantzan egiten, edo horrelako gauzak, mutil batan joan zane kontzertu baten retatzen estenean ailegatzeko, eta, atara, eta, horrelako gauzak. Baina, normalean giro derra dao, eta giro oso ona, giro ona. Bai, hori da, ezaugarrietako ez da? Bai. Oso ondo, bai. Nahi nuen gauza parte atera, ez da, badagoela amankomunean lehen aipatu duzuen folka gustatzen zaizuela, eta bereziki hor dago konexio bat, ez da, Cloverwind izeneko taldean, ez da, musika irlandesa eta euskalduna nahazten zenuten, eta baita ere Pipersek badauka funtzio hori, badauka algortan errotutako taberna irlandesa. Eta San Patrizio egunda ospatzen dugu. Pandemiaren lehenko urtean ezin zan egin,
baina bigarrenean, 8etan joan beharren ginen, baina 8 arte, etorri zan lagun bat, Kike, biolinarekin, eta beste lagun bat Manu Wizelarekin, eta horrek ziren tipitapa eta pintak hartuten danok. 8etan benga, txera lan. Claro. Ia moskurtute, baina etxera, bai, arratzalde pasata. Bai, ospatu gendun, Claro. ospatu gendun. Eta urtero ospatutan dugu San Patrizio eguna. Bai, eta hori nahi nuen galdetu zer dago Getxo eta Irlanda herrien, ezta? Herrien artean eta ze lotura topatu alditugun eta nondik uste duzue daudela lotura horiek. Jatorri asko daude, baina zuen ustez. Ba, nik uste dut Getxo oso herri musikala dala, eta getxotarro guztiak polka gustuko dugula, parranda be bai, eta Irlandako musika folka azkenean antzekotasuna dauko Euskal Herriko folk musikagaz, eta nik uste dut hori konexioa dela hori, transmititzen dauela parranda, giro ona, lagunekin abesteko gogoak, dantzatzeko gogoak, eta horregaitik izan alko zan konexio oso polita. Getxo eta Euskal Herri. Bai, hori da, Euskal Herri osoa, bai. Bai. Primeran, bai hori nahi baduzu zer gaitu. Ez, hori izan, Euskal Herri osoan folk giroa herri guztietan dau. Eta, bueno, igantzuk esan dau, folka ia abesti batzuk daukie parametro batzuk eta instrumento batzuk beti dauz, txigulak, gaitak, euskal gaita baita dau, irlandar gaita, eskozian gaita, eta gero, bueno, asturesten dau gaita, galizian baita, horrelako gauzak berberak direz ia Irlandan, eta ia Europako herrialde guztietan. Bai, bueno, egia da hori, zuen kasuan ikusi dudala hor, badagoela konexio, ez dela ez delako folka baizik eta hori, ez da, folk irlandararekin badagoela hor lotura. Bueno, urte baten etorri ziren mutil batzuk Extremadurakoa ziren. Bai. Zapatizte egunean jokatu zuten. Hemen, zan, ez nago gonatuten izena, baina oso mutil jatorra ziren, eta Extremadurako ziren. Bai. Eta musika irlandarra egitez. Bai, oso ondo. Primeran, eta galdera bat daukat. Zuen lara, zuen lanaren ze alde maite duzuen gehien, edo ze gustatzen zaizuen, edo disfrutatzen duzuen gehien? Ba, nik kontzertuak hori ziura eski. Ze, bueno, beste lan egiteko modu bat da. Horteko zuzeneko musika, eta jartzen zara pintak jartzen, galimba jartzen, eta horteko batzuk musika egiten, zuzenean. Hori da gehien goztuko dudan. Hain justu musikarekin lotutakoa, ez da? Bai, gero, bueno, bestea oso itutan dago, ez? 33 urte ja ostalaritza, besteak egiten oso itutan dago. Baina hori momentu horik ostegunetan oso politak direz. Nik adibidez, musika inguruan, lehen esan dodana, entzuleak lortzen dozunean entzule hori zeuaz konektatzea, lortzen dozun feedbacka, pertsona bat etortzea eta esatea, emozionatu naz, ze ondo abestu dozun, iaia negarrez jarri naz hori da, betetzen zaitu osorik. Eta gero adibidez batutan musika eskolan, ikustea ikasleen prozesuaz, landoia zen apurka-apurka hobetzen, gero ikasturteko ekitaldian ikusten dozu zor, nabaritzen dozu urduritasuna airean, eta musika jo, eta, bueno, holako sentsazioak. Oso ondo, bai. Eta hor, baita ere, horzuk ikusten duzu, ez bakarrik musika jo, ez da, baizik eta baita musika irakastea, prozesu hori laguntzea, ez da, batzuetan ere ez da erreza izango, ez da? Ez, baina azkenean, bueno, nik behintzat pazientzia handia daukat, orduan, eta gustatzen zait pilo bat hori, asaltzen dozunean gauza bat ikasle bati, igual lehengoan ez da harrapatuko, baina bigarren edo hirugarrenean bai, eta sentitzen zara como beteta, ulertu dau, ze ondo, badoa apurka-apurka aurrera. Bai, hainbat instrumento irakasten dituzue batuta musika eskolan? Bai, pilo bat. Nik adibidez egiten dute astapen musikala, umetxu txikiekin, zeharkako txirula, txistua eta tinguizela. Irlandako txirula. Baina gero dau trompeta, bateria, gitarra, danetarek kantua, danetarek. Ze kantatu biek egiten duzue, gainera? Bai. Baina ni amaterra naz. Bueno. Amaterra eta... Bueno. Baina,
eske egin gendune banda, ja, bueno, inaz gazteena, eta ja badauka ja 50. Osa, besteak, imaginatu, nik egiten dute media beheratu, ez? Adin media beheratu. Eta ziginen hori dela, 5 urte. Baina, izan horrela, hacemos, pum, eta egin dugu. Hori da, garrantzitsuena. Eta oso ondo pasetan dugu, oso ondo. Bai. Eta irantzuk esaten dagoena, pasaren urtera egon ginen Portuzarreko jaian, eta kriston giroa. Gero ikusten dozu ze bideoak eta, hau da kliente, hau zeroa bestea baita bene. Bueno, oso pozik. Baina garrantzitsua ondo pasatzea da, ezta? Joaten zara ensaiatzera egun baten, eta buruak egiten dago horrela, jazta. Ja, arazoak beste alde batera itxi. Momentuz, 2 ordutan momentuz, astuten direz. Azkenean da sortze prozesu bat, eta horrek ere konektatzen zaitu momentuarekin, ez da? Sortze eta ikasteko momentua, baita. Ikasi behar direz gauzak. Claro. Zein gantzuk, badeko musika, badaki musika, nik ez dakit musika, ni da belarrikoa. Zike, amaterra total. Bueno, amaterra azkenean, ez da, hori zerbait maitatzea eta egitea, ez da? Bai, primeran. Eta zure kasuan, abestearena, noiz hasi zen nola musikarekin lotuta edo geroago? Abesterena, konservatorioan derrigorrezkoa zen koroa egitea, berez, hor, abesten ikasi kakotzartean nuen, baina egia esan da Urratze Romeria sortu zenean, beraiek proposatu zidaten niri, abeslare izan nahi dozu? Baina nik ez dut inoiz abestu, talde baten abestu, olako, ni bakarrik koro baten abestu dezakezu, baina, claro, beste 20 pertsona dauz, ez da nabaritzen zozertzartu egiten badi badozu. Eta hori izan zen, aurrera pausa izan zen, venga, animatuko naz, abestuko dut, ia zelan urteten den hau. Eta gaur arte, bueno, izan zen. Orain ezin duzu hori gabe ere bizi, ez da? Suposatzen dut, ematen dizula baita ere... Hori da. Bizia, ez da? Bai, noski. Zu hasi zinen, esan duzu, kontzerturen bat ematzen nuen Argentinan, eta hortik aurrera hasi zinen gerora hori, ez da? Grina hori pizten. Bai. Esan duzu lehen, atzean utzi behar dela lotxa. Zer esango zenioke, ez da, badago jetea, nahi duela edo instrumento bat jo, edo abestu, baina ez da eszenatokia igotzearen horrek ematen dio lotxa, edo ez dakit beldurra, edo zerbait, ez da? Zer esango zenioke, ez da? Bueno, egia da, gaur egun, eszenatoki gainera igogarnea zenean, apurtxu bat olan urduritasuna beti dauzela. Orduan, hori nik uste dut ez dala inoiz kentzen, ez basauz apurtxu bat urduri, bueno, ez dakit, nik uste eta egon barzara apurtxu bat urduri, beti. Ez dakizu segertatuko da nor, eta atera barzarazu, zeo zer txartu urteten bada, euki bardozu harintasuna hortik ateratza. Orduan, urduri beti apurtxu bat, egon barzara. Eta gero eszenatokian abesteko eta hori, azkenean da ikaskuntza prozesu bat, bai, uste dut, lehenengo aldian beldurra handia eukiko dozu, baina gero apurka hartzen dozu, momentu hori egiten dozunean, lehenengo aldia, da sentsazio bat ez dekozula beste leku baten. Orduan nik uste apurka hartzen dala hor eszenatoki gainean gogotsu egoteko modua. Eta horrek paralelismo bat eukiko du baita ere, enpresa bat aurrera, enpresa bat sortzerako orduan, ez da? Hor, gezek gauza batzuk ere alde batera utzi behar direla. Bai, noski, bai, nik adibidez batuta zabaldune banean, talde batzuk itxi behar izan dituen. Azkenean egunako 24 ordu daukaz, eta ezin naz proiektu baten sartu, justo batuta proiektuan sartu, eta beste gauzak, klaro, itxi behar dudaz alde batera, bestela ez daukate porarik. Orduan, zure egunak ofizialki ere 24 ordu ditu, ez da? Zelen zan egon naizein. Ez ditu danean talde zerrenda, zan egon naizein. Zure kasuan ere, duela 22 urte, pauso bat eman zenuten aurrera, montatu zenuten, ez da, lau bazkide, montatu zenuten Pipers Taberna. Sortu eben 2 bazkide. Eta gero ni hasi nintzen lehenengo egunetik langile bezala. Bai. Eta gero sartu nintzen bazkide bezala, ja. Ondo.
Eta baina baita ere Bai, proiektu hori bai, garatu behar da eta lortu Bai, behar da, ez da? Bai. Badaude momentu batzuk errezagoak eta beste batzuk ezain errezak, ez da? Oso zailak. Eta ez dut oso zailak. Bai, hau horreko merzara. Bai, jotake. Hori da, eta gainera egiten duzue, bueno, getxorekiko, ez da? Bueno, papel bat daukazuela, ez da? Gizartearekiko, esan nahi dut, zuek azkenian taberna bat, bada erreferentzia punto bat, bada elkartzeko punto bat, bada momentu batean ez dakin hori egintzakusteko toki bat, ez da? Lan bilera bat egiteko toki bat, badauzka hainbat eta hainbat funtzionalidade, ez da? Bai, nik esaten do, diriz, tel sozial, baina, hiru dimensiot. Horrela da. Hor, iberzen, agoan direz, momentu txarra, momentu onak, jendea maitamendu egin da, beste batzuk divorziatu, beste batzuk umeak euki, horrelako gauzak, pasa direz. Hori da. Claro, horrelako, nik ikusten dudaz, umeak jarri dozala, mosto eta horrelak ziren, eta hemen, hostia, pero si, badeko ja seme bat, edo alaba bat, Marcelan pasatete zu. Bai, horrelako gauzak ez da, Bai. Mosto bat hartzen zuena, gero ja, de repente, hartzen zan dameketan, gurasoekin, eta moko bazen, eta orain, bola mar, eta eskondu, eta beste batxuz ja separauta, zelango garrera. Bai, azkenean beste on bizitza ikusten dozu hor. Bai, desde la barrera. Bai, oso interesgarria, bai, azken finean, hori, gizartearen parte eta testigure, ez da? Bai. Oso ondo, gauza bat baita ere galdetzeko, zer daukazue batak bestearen gandik ikasteko edo ikasten jarraitzeko? Nahi baduzu hasi zok? Musikaldetik dana. Musikaldetik da. Eta gero, beti ikasten da zeo zer bestearen gan. Beti, baina, erantzuren gan, zuren gan, bestaren gan. Inork ez dakitan. Hori da, klaru. Bai, ala da, bai. Eta zure kasuan? Ba, nik uste dut bera doko kristongo esperientzia kontzertuak eta programatzeko, ez da erraza astero kontzertu bat eukitea, bilatu bardozu estilo desberdineko taldeak, gero bai euki bardozu plan B bat, azkenengo orduan, igual talde batek esaten dago, gaizori dago ez dakin eta ezin dugu jo. Eta egon barzara hor pres beste talde bat bilatzeko. Eta hori da, atzean dagoen lan guzti hori, jendeak ez dago ikusten, baina kristongo lana da. Eta programazio eta hori dana egiteko, nik uste dutela eredu bat. Egiten dugu, ostegunero, baina, inbar duzu baita kriba bat, beste gauz batzuk entzuten duzu, hau ez dut ikusten. Hacemos heavy, hemen igual ez da pegatuten, ez? Kobetamendin bai. Oso ondo bai, hemen, eta oso onak direz, talde oso onak. Modu ezberdiniko musika egiten horienak. Bai, guk egiten dugu rocka, bluesa, jazza, folka, pop, eta horrelako gauza. Horkazei, baukazue lerro bat, ez estilo bat, baina bai irizpide batzuk, ez da, zer eskaini eta nola egin, ez da, bai, ulertzen da. Bueno, eta orduan, Elena aipatu dugu, denboraren testigu zaretela Pipersen ere, eta behar bada ikusiko ditugu batutako musika eskolakoak noiz baiten baita ere bertan jotzen, ez da? Ni juletuta gongo naz, zurazki, oso txikia direz. Bueno, egongo naz. Bai, segurazki. Eta placer bat izango da, nola ez etxean jotzea? Nik horrez modekot, kontzertuak egitea ondino urte askotan. Hori da, ia ikusten dugun hori, nik ikusi nahiko dut horrelakorik. Mila esker benetan, zuei, hemen egoteagatik eta podcast honetan parte hartzeagatik, placer bat izan da. Martin. Eta, musika. Gora.